Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Senideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus Jauna, egiaren eta graziaren betea zarena, erruki Jauna. Jesus Jauna, gu aberasteko zeure burua behartzu egin duzuna, Kristo erruki. Jesus Jauna, gurekin zeure herria santu egitera etorri zarena, erruki Jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hartu honez Jauna zeure herriaren eskariak eta otoitzak. Emaiozu egin beharrekoak ikusteko argia eta ikusitakoak betetzeko indarra. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Samuel lehenengo liburutik. Egun haietan, Siloko santutegian otordu sakratua egin ondoren, jaiki zen Ana. Elia paisa bere aulkian eseria zegoen, Jaunaren etxeko atarian. Ana oso nahigabetua zegoen eta negar malkotan otoitz egin zion Jaunari. Promesa hau egin zion. Jaun ahal guztiduna, zeure mirabe honen atsekabeari begiratzen badiozu eta nitaz oroitzen bazara, zeure mirabe honetaz ahazten ez bazara eta ez semea ematen badidazu, zuri jaun horri eskainiko dizut ura bizitza osorako. Labanak ez duaren hilerik moztuko. Anak bere otoitzaldia luzatzen baizuen Jaunaren aurrean. Eli haren espainetara begira zegoen. Ana bere baitarako mintzo zen. Espainak mugitzen zituen, baina ez zitzaion ahotsa entzuten. Mozkorra zegoela iruditu zitzaion Eliri eta esan zion. Noiz arte egon behar duzu mozkor? Bota ezazu ardo hori. Anak erantzun zion. Ez, Jauna, emakume guztiz atsekabetua nauzu. Ez dut ardorik, ez beste edari mozkorgarririk edan. Neure barrua ustu dut Jaunaren aurrean. Ez dezazula zeure mirabe hau emakume txartzat hartu. Neure saminaren eta nahigabearen handiz hitz egin bai dut orain arte. Orduan esan zion Elik. Zoaz pakean eta eman diezazula Israelen jainkoak eskatu diozuna. Anak orduan. Izan dezadala neurekin zure ongineia. Joan zen Andrea bere bidetik jan zuen eta haren aurpegiak ez zirudien lehengoa. Biharamunean, goizean goiz jaiki eta Jaunaren aurrean auspestu ondoren, etxera itzuli ziren Ramara.
Elkartu zitzaion Elkana bere emazteanari, eta jauna oroitu zen hartaz. Haurdun gertatu zenana eta garaia betetzean semea izan zuen. Samuel ezarri zion izena esanez, jaunari eskatua dut. Jaunak esana. Jaunagan da nere bihotza posten, nere salbatzaileagan. Jaunagan da nere bihotzea posten, nere salbatzaileagan. Hautzi da indartsuen ustaia, ahulak ostera indarrez jantzi dira. Aserik daudenak, ogi orde doaz lanera. Goze direnek berriz, atseden hartzen dute. Hau, nere bihotza posten, nere salbatzaileagan. Heriotza eta bizia jaunak du ematen. Ardu erio leizera jaitxiarazten. Ark handik ateratzen. Jaunak du pobre eta aberatz egiten. Beheratzen eta goratzen. Jaunagan da nire bihotza posten, nire salbatzaileagan. Aleluya. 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 Onar ezazue jainkoaren hitza, ez giza hitz utz bezala, jainkoaren hitz bezala baizik, ala baita. Aleluya. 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 Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Kafarnaumen, larun batean, sinagogan sarturik, irakasten hasi zen Jesus, jende guztia txunditurik zegoen haren irakaspenaz, nagusitasunez irakasten baitzien eta ez lege maisuek bezala. Bazen, hain zuzen sinagoga hartan espiritu gaiztoaren menpe zegoen gizon bat eta oihuka esan zuen. Zer duk gurekin Jesus Nazaretarra? Gu ondatzera alator? Bazekiat norra izen jainkoaren santua. Jesusek gogor eraso zion. Isiladi eta atera gizon horren gandik. Espiritu gaiztoak astinaldi gogorra eman zion eta garrasi handia eginez atera egin zen gizonagandik. Denak ikaraturik gelditu ziren elkarri galdezka. Zer dugu hau? Irakaspen berria eta nolako nagusitasunez emana gainera. Espiritu gaiztoei ere agintzen die eta obeditu egiten diote. Laster zabaldu zen Jesusen entzutea Galilea aldeko bazter guztietara. Jaunak esana? Urtearen hasiera honetan, Jesusen bizitza publikoaren hasierako testuak ekartzen dizkigu liturgiak, eta atzo entzuten genuen nola Jesusek lehendabiziko deia egiten duen bihotz berritzera, berari jarraitzera, eta gaur ikusten dugu berriz sinagogan, autoridadez, esaten zaigun bezala evangelioan autoridadez erakusten, eta baita ere ikusten dugu nola deabruak usatzen ez, deabruak botatzen edo ateratzen pertsonak pertsonen dandik. Horra gertzera ematen du ja Jesusek zertara datorren mundura eta zein den bere misioa. Lehendabizi sinagogan dago, judutarren jaunaren etxean, beraz, berak dakarrena da, ja, jainkoak Israel herriari esandakoa eta erakutziaren jarraipena da, berak dakarren berria, edo berriona, baina dudarikan gabe, orain arte esan
den guztiaren konparatuz nobedade handia dakar Jesusek, ez? Eta hori somatzen du jendeak, ez? Honek erakusten duena, autoridadez erakusten du eta gainera nobedadea dakar, ez? Eta gero bestalde, Jesusek baita ere ikusten dugu nola deabrua usatzen duen eta deabrua menperatzen duen. Eta dudarikan gabe, gure etzairik handiena, jainkoaren etzairik handiena deabrua da. Deabruak nahi du gu jangoikoa gandik aldentzea. Deabrua nahi du eta interesatzen zaio guk gure bokazioa eta gure santidade bizitzan ez aurrera egitea. Eta horregaitikan Jesusek hemen adierazten du bere autoridadea baita ere deabruaren gainez. Deabrua botaz. Beraz, hau eskatu behar diogu, ez? Guk ere gure kristau bizitzan urtearen hasieran jainko gure aitari, ez? Lehen da bizi bere hitza entzun, bere Jesusek erakusten diguna entzun, berrion hori entzun, berrion horrek argitu gaitzala gure bizitzan, eta gero, utzi Jesu Kristori gure bizitzan bere ekintza edo santidade bizitza aurrera eramaten. Hau da, gure deabruak edo gure etzaiak ere gure bizitzan berak gainditzeko ahalmena dauka, bakarrik berak, bere indarrarekin gainditzen ditu. Beraz, bere eskuetan jarri behar dugu gure bizitza. Berari utzi behar diogu, gure santidade bizitza aurrera eramaten. Argitu gaitzala eta indartu gaitzala beraz, gure kristau bizitzan aurrera egiten. Gu ere bere testigu izan gaitezen baita ere mundu honetan. Hau da, gure hitzak ere, gure ekintzekin bat izan ditezen baita. Hori da, santidade bizitza da bakarrik hortarako bidea. Gure hitzak ekintzekin bat izan daitezen, utzi behar diogu baita ere jainkoari eta Jesuseri bere santidade obra gure bizitzan egiten. Bere hitza entzunez eta bere salbamena jasoz gure bizitzan baita ere. Halaxe eskatzen diogu beraz urtearen hasiera honetan. Egin diezaizkiogun eskariak gauza guztien sortzaile eta eusle den jainkoari Jesusen izenean. Elizartzainen eta elizkide guztien alde Jesusek gure esku utzi duen misioaz jabeturik zaila dadila norbera eginkizuna eta zerbitzu harretaz betetzen. Ez kadiezaiogun jaunari, jainkoaren bila dabiltzan gizon emakumeen alde jainkoa beti zain dutela oharturik, ez dezatela etzi jainkoa beren barne muinean eta zenideengan aurkitu arte. Ez kadiezaiogun jaunari, gure udale etxetako agintari eta arduradunen aldea asma dezatela herritarrei entzuten denekiko begirunea lortzen eta herrien beharrezkoen diren zerbitzuak antolatzen. Ez kadiezaiogun jaunari, hemen bildua gaudenon alde, sinismenean gero eta sendoago, itxaropenean gero eta bizkorrago, eta maitasunean gero eta sutsuago izan gaitezen. Ez kadiezaiogun jaunari, argitu aita zeure seme alabon adimena eta bihotza zu zeure hitzez erakusten diguzun bidean guk aurrera egin dezagun etengabe Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizoen lana sortua. Segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizoen lana sortua. Segingo zaigu. Diko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Atzegin bekizu jauna, zeure herriaren eskaintza hau, egin gaitzala santu eta eman diez egula apalki eskatzen duguna. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ereko horri. Ona zarelako egintzen nuen gizakia eta bere erruz galdua zena erosi egintzen nuen errukiz beterik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatzuek zuri auspez agur egiten. Ostazun berak bai ditu zerutar guztiak elkartzen, onar ezazu jauna haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotzak. Iren guztien jainko jauna, Osana, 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 zeruko hienetan. Osana, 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 zeruko hienetan. Bedinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, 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 zeruko hienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu giardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, zere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta. Dunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, bi eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Josinazio gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Ana eta Luis Humberto. Eta hildako guztiak ere. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nere pakea ematen, egira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen, goikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz, inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz.
alde guztiz izan zaitezte. Jesus maitea, gure bihotzaren hautajabea. Non aurkituko da Dios gogorri, Dios honen zua, urtuko ez dan, izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren hautajabe. egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, sakramentu hau eman diguzu janari, apalki eskatzen dizugu, atsegin zaizun biziera zerbitza zaitzagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, Du bate Maria, gracias betea, oikoaren zepeari, mango diozu sortzea. Goizarratz eta eguerditan, ama goresten zaitugu. Aingeruaren hitzak bera, guk ere ezaten ditugu. Errosaio santua, nahi gabezko gertakariak, lehenengoa,